Egia esan, udaran danak ez daukate aukera kanpa juteko eta hola, eta herrian bertan mugitu gabe zerbait aixirako aukeraren bat emana egin nion, bertako aurrei batez ere. Eta bueno, hau egiteko ideia, alde batetikan, aste nagusi batean ikusi genuenan, Bilbo Beach ekimen bat egin zutela eta holako zerbait antolatu zutela, musika, piztinak eta horrela, eta pentsatu genuen gurea ekartzeko moduko zerbait zela. Eta beste alde batetikan, Tolosan tabernariek antolatu izan ohi dute voleibol txapelketa bat, eta eskatu genion Tolosako udalari, hondarra uzteko prest zeuden, eta baiezkoa jaso genuen, eta hortikan etorri da ekimen hau. Adinen arabera txikiagoak oso gustoko dute hondarretan ibiltzea eta hori, eta behintzako piztina txikia jarri ditugu. Eta gero beste piztina handixoagoa dana, 1,20 neurtzen dula altueran, da hor txikiak sartu daitezke, baino heldu batekin. Eta danentzako aukera badago ongi pasatzeko, freskatzeko, giro honekin ondo etortzen da. Gaur asko dauzkagu, hiruran, eta momentu honetan goizean zehar, goizpasa ekimena, isirako ekimenare egiten dugu, eta bertako umeak gehien bat dira, etorri dinanak, eta espero dugu, hemengoaz aparte, bertakoen lehengusuk eta familikoek inguratzera, eta danon artean egun on batzu pasatzea. Noiz arte gozatu ahalko da piztina zerrutze honekin? Begiralekin daula asmoa da larun bateaino jarraitzea, eta gero jarreran jendealdetikan ze jarrera daukan luzatzeko aukerare edukiko dugu. Piztinaz gain, bihar bertan egongo dira beste ekimen batzuk, alde batetikan topikekin elkarlanean ibilita, Txile aldetik etorriko zaigu txontxongiloan ibiltzen den kaleko artista bat, eta iluntzean DJ Bulei esker, bere laguntzari esker, Valentzia aldetikan Nanai taldea etorriko zaigu, eta rumba doinuak eta musika lasaia entzuteko aukera izango du. Eta nahi duenarentzat ere, etxetik janaria ekarri dezake, udala jarriko ditu mailak eta ulkiak, eta egun eta gau polit bat pasatzeko aukera izango du herriak. Oso ondo, oso ederki, umek disfrutatzeko, gude bai disfrutatzeko, eta idei ona iruditu zait, eta gehiagotan iten bada, bai, konforme, Zertako, eguzki pixkat hartzeko, umekin jolasteko pixkat, eta lagunekin egoteko, bai. Garrantzitsua ez, herrian beste zerbitzua izatea batez ere aurrentzat. Bai, noski, oso garrantzitsua iruditu zait, umek hemen, guk hemen gehatzeko, Donostiaino ez juteko, eta beste opzio bat.